euskal telearki honetu nahi ditu, Salvador eta Imanol Urbieta. Besterik gabe hasiko gara. Hasteko, Nagore Indigo eta Nagore Reginek urrutiko hizkuntza forma irakurriko dute. Pianoa Eneko Lapaiza. Urruneko hizkuntza batean, zuhaitz hitza, tristezia esan nahi du. Tristezia hitza, loria. Loria, txorimalo. Txorimalok, kuku. Kuku esaten zaio epaitzeari. Epaitu da, hemen, ikusi deitzen diogun hori. Ikusi diotenean, sorgindu esan gura dute. Sorgindu diotenean, laboratu. Laboratu entzuten baduzu, sinetxi uler ezazu. Sinetxi entzutean, baloi. Baloi entzun da, izen. Izen erabiltzen dute, exudaren ordez. Exuda da beraientzat, guk denbora neurtzeko erabiltzen dugun gai. Baina
elkarrekin soilik urtzen den horietakoa zen. Edonor txoratzeko modukoa. Azal iluna zuen, leuna, benetan tentagarria. Gozoa, eta egabe ezbainik itxatxita izatea gustatuko litzaizukeena. Elkarrekin behin eta berri zaiatzeko modukoa. Goiz, arratsalde eta gabak ere batera pasatzeko geixakoa. Laztanduz, jolastuz, poliki, azkar, pixkanaka gozatzeko aukera ematen duzuna. Zoritxarrez, udako egunero hartan gure arteko amaitu zen nire hori. Izan ere, hozkailuan sartzea aztu eta patrikan urtu zitzaidan txokolatean. Sartzera, lotxa
bateria.